Galoak Barrenetxeari lehen da biziko pilotaka da jo baino lehen. Ondo kendu dio sartzeko aukera Erikari. Arai. Ondo harrapatu du. Atzeratzen saiatu. Arai Lejardi. Bietan badaztare eskatu, baina bietan ondo sartu da Barrenetxea eta begira nun jarri duen pilota. Arai. Eneritzen lehen da biziko pilotaka da. Eskubiz. Bote egiten baldin badu, ez dio utzi. Falta eskatu du. Baina epaileek ez diote. Nik zuzenien ez dut ezer ikusi. Amargarren pilotaka da. Hartzeko esan dio Helenari eta ederki sartu da Durangarra. Erika. Batetik, lagundu dio Eneritzi. Entzaiek gaizki etorriko hainbeste pilotaka da jotzea. Jokoan sartzeko aztertuta zekoan pilotari ez du sartzerik izan Helenak. 14 pilotaka da, Txon. Bai, peloteo oso hona ikusego, ni pentstot gaurko toniki izin aldala, ze batez be bikote gortze oso bikote sartzaile da, Arai pelota asko sartzen dau, buena asko itzen dau, eta ez dauke holan golpe potente bat, orduan, seguramente peloteo luzia ikusiko da, pelota horrekin batez be, ez da bape bizizia, berotzen da nien igual ipiniko da, baina momentuz nahiko motel dau, eta gero gainera aurrelari bisek ez di oso errematatzaileek esan da egun. Batez be Erikak oso gitxi errematetzen dau, kostauaz papez esan dezakegu eta eskumiaz bai, kortada bat, biparet bat, baina ez di pape errematatzaileek, Elena zozer gitxua. Orduen, seguramente hau izango ikusiko dut toniki eta nahiko tanto luzi ikusiko. Mugarte gitarrak ezagunak dira, Martina Seneinen eta Erikaren aita, pilotari handi izan dakoa, Txon. Bai, gure aitan da sasoien jokatutekue, 92ko Bartzelonako Olimpiadetan urrezko domini atatako eta pelotari handixak. Josu Mugartegi atain. Atera du alabak, Erikak sakea ez asmatu Helenak. Atzera Eskubiz indartzu. Eneritz. Arai. Kendu. Jokatu du Araik, Eskubiz tantoa, Eneritz Lizardik. Bana. Bai, eta pelota hau ikusegu beste toke bat daukela, hormati pekeixa urtetzen da. Eta horren eritzepa esan dugu, bipairet bat botako eta probetako ia Erika zelan daue, baina nervizu epe jokuen, ez dut bipairet oso onak urte, baina Erika ez da hueltzi lortu eta tantu urdin. Helenaren sakea. Oso aurrean harrapatu du. Erikak. Botea egiten utzi dio pilotari eta zaildu egin zaio gero. Bai, eta ikusi dugu, hemen Erika gizen lau kuadruen aire sartu dau, eta ez da guztebe jakina izen, atzera bota dau. Beran jokuen momentu zoize da. Eta gero Eneritzek ez da lortu airera ipintxe eta pelota gatxagatuako. Bai, garga ez. Eta bat gorri. Erikaren sakea. Barrotu pilota, oso atzean egin du kopea. Eneritz. Utsa egin du orain, Araik. Eta hori bai bada arrarue. Aurreko aztien be, Maialen gaitxi pardine zaren duen lehenengo tantuen. Palo oso argi bat joan da pesto partido zuen geixa ez bala jo. Gaur betxaten haritzuko, Araik nervizik ezpauke, beste akatxik ikusten ezpotzeu. Bina. Elena Barrenetxea. Arai. Elena, atera egin zaio saskitik. Bai, akatxe handixe, aukerako peloti euki dau, agintzen ipintxeko eta ez da usartu eta hor beran tristuri bai, ez? Elenak 8 pilota jo ditu, eta Eneritzek 5 hori ere ez da oso normala. Ez, hombre, euren pelotiaz, zaki ondo atetzen badu Elena, gero Araik
lehenko tantu ikusi gu ez da lortzen paseti eta hor Kendu. Helenak poku gehitza dauke. Erika. Venga. Eneritz. Orman sartutako pilota hori, errebesez kantxaren erdian, Araik. Ondo jarrita. Mucho. Erki, gaskiratu du, Helenak eta atzeratu gero. Arai. Lasai. Venga. Helena, oso atzera, altura handiarekin eta hormatik gora bai. Rebotera heltzen nahi izan dago bai ala bai, tantu agintzen ipini eta aurrien aukeri ukitzeko eta oso gutxia etxi baina gora joako. Lau eta bi. Erika Mugartegiren sakea, gurutzatua. Eneritz. Erritmoa hartzen ez diute uzten Mutriko Errari. Eneritz. Arai Lejardi. Ezeriz pilotari botea egin arazi. Ondo jarrita zegoen. Eneritz. Erika. Hau bai, errebotera joango da. Aurrelaria errebote lanetan. Ezin kaso. Oskarrena Martina Xemindarrentzat. Inigo Antxon, publikoan zehar arakatzen aritu gara eta Eneritzen lagun batzuk ikusi ditugu, batzuk baino gehiago. Eta hemen Ane eta Elaia ditugu gurekin. Ane, Gabon. Gabon. Zenbat lagun etorri zarete Mutrikuti? Joe, 50 pertsona bai etorriko ginean, gu 20 pertsona batu gea, behan klasekoak, kuadriakoak eta azako. Elaia, pankarta bat ere ekarri duzu, ez da? Bai, klasekoak eta Bilbon ikasteguenak indizue, baina, geu ere behaia joiatu. Eneritzi gaur ez zaio babesik falta. Ez, danoko hemengoz animateko eta topea. Zer muzkoa da Eneritz? Zer muzkoa da? Ona, jolazten, abila, beak lasaitasun eta horrek asko laguntze nik ustez eta lasaitasun horrekin egon noa iatu. Hane, markagailuan atzetik doaz, baina hau ez da bukatu. Ez, oandikan luzia partidua eta eurak aldeue, topea. Animatu ezazue laguna, eskerrik asko. Eneritzek eskubiz egindako tantoa iritsi da bere lagunak Aneren mikrofonoan izketan ari ziren bitartean, eskuinka da hona, Jon. Bai, eta tantuen zier pentsetan egona, zeurek pelota bajuagoaz joatzen dabiz, motelaz, eta hain barrido aldatu dabe, baina ez dut uste eurei hori komeni jakoenik. Lehen ezagoten moduen, bikote gortxoso, bikote sartzaile da, eta pelota bajuago ebaukezu tantu etxik ondiok eitzako ez daukatu. Gainera, Eneritzek eskuma hona dauke, badaki bizkat trasteetan, eta pelota biziago batekin, nipestot minen jaldeko leukela, tanto horretan indabe moduen. Baina, bueno, a ver zelan duen partidu, Sartzailea direla ipatu duzu, Xemindarrak eta Hotelaster zein pelota dotorea sartu duen lehentxeago. Erika Mugartegi. Tanto luzea doa. Erika. Helena. Indar gehiago, aurreko kuadroetan. Erika, Helena baino. Baina norri dauka polita, ezten ari dira bien artean. Hauzi egin darbatu du hau. Helena eskubiz. Goia libratu du, ez aldu ikutu. Ez diote, baina ondoren Araik ez du asmatu eta laugarren tantoa urdinentzat. Bai, nik zuzenien pentsagot Erikak ikutu da bela, baina, bueno, danak eldigatu die, inok ez daue eskatu bez, eta gero Araik ezin izan dut sartu. Berdintzeko aukera izango dute Helenak eta Eneritzek. Eta zaila atera du hormatik Eneritzek. Zabalean, Arai. Eneritz. Atzera Erika. Helena oso atzean jarrita. Erika. Eneritz Lizardi. Bipareta dotorea. Jokoz kanpo harrapatuta zeukan
Elena Barrenetxea eta zuloa ondo baliatu du Markina Semengo atzelariak 6. tantoa egiteko. Bai, hor oso ondo jundatzetik aurrera, Elena barruen euki dau, gainera nahiko atzien 7 errotik atzera egon da Elena kokatute, eta bueno, bipare arrisku handi hartu barik bipare eta bota haraik eta tantua. Elena Barrenetxea errebotera doa pilota, antxe gelditu da, 5 eta 6. Bai, hor, aire sartu da, eta ikusi egu ez, arai aurre erutzkun da, pentsa dugu jokaldixe botako ala, aurretik bota den moduen, oingoen atzera bota dugu, eta nahi txoa hormara ez heldu, pelotista asko urten, eta tanto euretzako. Elenaren sakea. Arai. Eneritz. Nahiko egin du, Arai. Elena. Eneritz Lizerdik oraintxe gainditu du pilotakada da kopuruan. Bere aurrelaria, 21 daramatza Mutrikuarrak, 20 Durangokoak. Eskubiz orain Erika. Elena Kutzi. Eneritz. Ondo. Elena. Pasatzera joan da, ez du lortu. Eskubiz Erika, moztu. Hau bai. 7 eta 5. Bai, hau da, Erikan jokue, berak zartu atzera dominetan alegin du, eta ero aukerako edaukenin, eskumiaz txapagainen mozten badaki, pipare eta beinoz ondo botaten dago, eta larregi arrizgau barik, tanto seguru jokatu, eta beran alde jauzi. 3 tanto egin ditu, pilota bat galdu. 7 eta 5 aurretik dira, bera eta Arai Lejardi. Ondo kendu dio sakea Elenari. Eneritz. Atzelariak nor baino nor indartsuago. Eskubiz buruan izango zuen, zer egingo, baina erori egin zaio saskitik eta 6. tantoa aurkarientzat. Bai, oso pelota franku euki dau, puntatik oso ondo sartu dau, baina ez da ugatzi lortu, eskumuturaz ez dutze lagundu izan beste lagundu eta jauziako. Elenaren sakea. Eneritz. Arai. Elena. Erika sartu eta pilota atzeratu. Oso atzera. Elenaren zat errebotean lana. Lehen ez du eramaterik izan, orain bai. Hostia. Jokaldi egin du, baina altura gehiago behartzen biparetak. Tanto izan zedin, 8 eta 6, lehen da biziko etenaldira aurretik. Markina Semengo bikotea. Bai, hor, jokaldi zeitzi nahi zen da, nik ez dut konfundirin dala, Erika Zabalin zain euki dau, igual txapagainen moztu baleu aukera hobi izango zen, baina, bueno, bintzete ausardi hori erakusten dabil eta eskertzeko da. Erika Mugartegi 8 eta 6 irabazten, lasaiantzean ikusten ari gara, aita ez dakit, urduriago egongo goten, alaba baino kanpotik begira. Oraintxe galdetuko diogu, Josu Gabon. Gabon. Aitaren edo alabaren bihotz taupadak doaz gaur azkarrago. Niri bizkordoiz bentzet, berana tranquil dagoela dinozte, baina ni neurik bizkordoiez. Josu, zer moduz jokatzen ikusten dituzu? Bueno, ondo, peloti be aldetxu da, batzuk bizi xaue, da altxea zidea purtsu bate jokun sartzen, da tanto luzik, remate gitxi, da semifinalak gutxi dauke, arrezgau gitxi. Ez da erraza izango eurentzat horrelako plaza batean jokatzea? Ez, gaina utxubari da, zaurren beste jenteaz da jokatzen, eurek oso elkarre lortzen die, eta zautu be bai, baina ez da zoitxute gaina presinoi errixe, ben alde normala da, bueno, baina utzikotzi. Josu, zuk zeuk ze aholku emango zenieke oraintxe bertan? Hainbeste gauza zango ziren, baina, bueno, tranquilo jokatzeko, da bat eta berba etxeko. Da, buru goixen euki eta disfrutetako. Zuk zeuk zure pasioa zesta seme-alabei ere biei transmititu diezu?
Bai, atzenine zestaskoan urte pilu daro izlanien, eta guk ez dugu besteik. Guk lana da parte zestie, da hoxe. Landu da txikixeia ilusin izartzakuen, da jarraitzu lanien asko da etxekota. Seme alabak ere zestaz jokatzen ikustean aitare harro egongo da, ez da? Bai, atzenin, kustozu, atzenin fruto da, ez da, posik. Baina gustora da bizen bitxartin, dano posik etxin. Eskerrik asko, gure pozik zugurekin egotearren, eskerrik asko izu. Eso zegoen. Josu Mugartegi atain, alaba Erika jokatzen ari da, eta beste semea zuekin batera, Eli txapelketa une honetan motrikun, ez? Parte hartzen ari zarete? Bai, hori da. Gorka Mugartegi aurreko Pariseken justok eure kontra jokatuan, Kriston partio jokatuan, eta irabazi jozkun, eta bueno, hor da bil, maila oso ona dauke, Gaztie da, Kriston korputze dauke, atzelarixea, da atzin jokatzeko Kriston korputze dauke, eta torkizun dana ezautzeko dauke, eta aber suertie dauken. Kantxan dira, lehen da biziko partida honetan jokatzen ari diren 4 pilotariak. Bana eta pina egin dute geroztik, aurretik, Markina Semeindarrak. Erikaren sakea. Venga, va. Alzau. Eneritz. Hori da. Arai. Venga, voy. Beza, berdin. Va, vale. Beste bat. Kutxo. Bixo, ke? Pasatako pilota ondo sartu du Eneritzek. Erika. Oi! Atzelariak eskatu dio, baina labur gelditu zaio jauzia. Muturrarekin ikutu du jauzi egin arren, 9-6 orain arteko alderik handiena. Bai, oso ondo junda, atzetik oso ondo eskatutzez, berak hobeto ikusten da, eta pelotian bera doie pelotia irazoten, baina saltu ez da uneikuen, eta justoz ez da puntian asko dau, eta ezin sartu. Eneritz. Arai. Men! Venga, kendu. Eskubiz zabaletik. Aire. Basa egin du Erika. Eskubiekin min egin du lehen. Pilota honekin eta orain ere tantoa lortzeko zorian. Aire. Erika ondo sartu da eta egintzen bera hasi. Elenaren zaldana. Eraman. Tanto. Indartzu erreboteatu du eta saria jaso. Bai, Gorrizeko oso ondo landu da betartu, rebotera heldu die. Helenak erutie lortu dago osta, eta gero Erika gor nahiko aurrien, peloti nahiko azkar torri jako, ez da oso preste hon, eta ez da lortu sartzi eta tantu urdin. Helena Barrenetxearen sakea. Arai. Helena. Herritarren aurrean, itxura ona ematen ari da, marka joan atzetik diren arren. Eta enaz konturetu tanto amaiera, baina zango neuke Gorrixen pelotiata da bela. Goiti pasazaio, baina atzelaria konpondu du. Arai. Helena. Arai errebesez. Aire. Venga. Eneritz. Aire. Erika. Venga. Gelditu egin zaio. Ez dakit zergatik. Ez dena egin du eta gero berandu zen. Bai, ez da heldu ikusi dago airera esan laltzen eta ni pesto desan da bela, bote pronto sartzen alegin du erin, rebotera lago eta rebota bengot. Baina gero reboti ez da urten berak pentseta ban beste eta ezin izan dago alegin ipein. Errebotean Erikak egindako tantoa. Hor sartu bertzuela ematen zuen. Bai, eta gero berak pentsa baino bitxa urten dago. Eta bain, hemen justo gure aurrien jarritxe daukegu Josu Mugartegi atain, Erika nahitxe eta tanto egin da segi zen izatze. Erika, aldatu pelotie, nik oso argi dauken, nik pestot oin arte jokuen erabiliaden pelotiek Eneritze itxotzela meze, Eneritzek minin aldabela pelota horrekin,
Eta gorriziak lehen ezagutena, oso bikote seguru edi, oso bikote honetzen dabe, pelota asko sartzen dabe, eta pelotiek erota bajoa izen, mingitxeen gotzi eurei eta erosua jokatuko dabe, eta nik ez dut Josupe hori zautzela beran alabiai. Erikaren sakea. Eneritz. Arai. Atzelari biak lanean, oso atzera etorri da Elena, eta oso gora badu pilota. Ez dakit horrera joan behar duen Eneritz bezalako atzelari bat izan da. Ba, nik pentsetot hoiz ez, gogukin igual revoluzioetik pizkat pasauta biela, erakutzi nahi hori, txien jokatzen, ondo jokatu nahi hori, lehen anek esplikau daben historia guzti hori ez, ba, pizkat behatzi kuadro arte torri da, ez dut uste hain atzera torri berri daukenik, pazientzi euki eta ondo itxen dakizena ba hurri nahi, ez, konfizantzi euki atzelari zen, eta gero hori Egira, ze tanto egin duen ondoren aurreko akatsa konpontzeko edo, Erikaren sakera sartu, pelota gelditu, eta zeinen dotore utzi duen txokoan txaparen gainean. Ez dago, eto bukatzerik. Ez, eta hori da, ez, aurrelarixe da, aurreko jokuen ondo. Behatzi kuadro arte bajatu berrik ez dauke, laga Eneritzi beran bierra itxen, eta eukiko zuzuk zure aukerak, eta horrek aprobetxau ondo. Baina, bueno, normala da, ez oso gaztie die, etxin jokatzen da, erakutzi nahi hori, ba, bueno, oba da usardi hori eukitxie kontrako efektu eukitxie baino. Arai. Eneritz. Indartsuenaren legea ezarren nahian dabil. Nutrikuarra. Ez du pelota saskian sartu. Eta 12garrena Erika eta Adei behintzat. 15garrenetik gero eta gertuago. Ba, haioengoen Araik defentzan oso ondo, frontizen alturi aprobetxau, peloti ondo luzetu dago eta Eneritz pizkat aurrera tute ondaia ba, dominetan eguela eta pizkat Arairi bizkara erakutze horretan eta pizkat sorprendiut harrapau dago eta atze duzke ezin izin da pelotori sartu. Eneritz Lizardi. Ederki gurutza dutako pilota, ondo Arai. Elena Barrenetxea. Arai. Eneritz. Erika. Pelota motelarekin, ari dira berriarekin. Bizia bereiek atera baldin badute ere. Biziarekin erosoago urdinak. Erika. Errebotera izango da. Ondo. Nahiko egin du, Elena. Erika, berriz ere. Oso atzera. Arai. Eneritz. Erika, altura handia eman dio. Libratu du goia. Hau ez. Aurreko erremotea bai. Frontiziratu duela bertako pilotaria, baina hau gehiago baztertu zaio, toki gutxiago. Ez du pilotarekin bat egiten asmatu eta 13garrena oso ondo bideratuta daukate Erikak eta Araik. Bai, eta plana oso argi dauki, ez? Pelota bat gehiago bota, kastigetan jarraitzu, aldanien errebotera heldu eta aukerak etorriko die, baina ikusten gabiz, Erika estabil zebe arriesgetan, buena bota, haitxek izan daulen, ez? Semifinal bat da, entzino asko dago, eta buena bota, atzera bota, eta sartzian poderioz, nagusi zeten dabiz. Erika. Errebotean 14garrena, 14 eta 8. Ba, eta konstantemente, ez, bardine joko, bardine oinguen Elena pizkat reboti urrin gatu jako, gorputetik urra hartu baleu, kontrol gehi zaukiko ba, baina hain hartu da urrin, ba, ezin izintzela alturaik emon. Azken tantaren bila lehen beriziko joko honetan gorriak.
Eneritz. Aire. Erika. Aire, libre. Venga. ¿Piso qué? Voy. ¿Piso? Venga, men. Arai. Men. Venga. Va. Cuando sea. Eskubiz orain. Martina Xemengo atzelariak. Venga, va, Ikerru. Eneritz. Aire, voy, si no. Miau. Bila doa Elena. Aire. Oraingoan igarri egin dio Erikak. Atzera Eskubiz. Eneritz. Arai. Erika. Rebotera pelota. Hortxe bukaliteke, hortxe bukatu da. 15-8, xantotasun handiagoa erakutsi du Martina Xemendik etorritako bikoteak. Bana eta Bina izan dira, baina gero eta alde handiagoa, ea Ane zer dion aurretitatzen pilotarietako batek. Arai, partidan sartzea, astea da zaiena normalean, zer modu sentitu zarete? Bai, bueno, hasieran ni bentzen nadape ondo hasi, baina, bueno, amaitxu bentzet, hobeto bai. Zuen lana egitera etorri zarete, atzera behin eta berriz, beldurri gabe, eta emaitza izan du lehen setean. Bai, hoxe da gure joku da, bigarrenin be holan segiduko gu. Animo, zorte hon. Eskerrik asko. Atxeden alditxo bat izango dute pilotariek, partida hasieran Elena Barrenetxeak gehiago sartu da jokoan atzelaria baina zenbakiak antxon normaltasunera etorri dira eta orain askoz gehiago ditu Eneritzek aurrelariak baino. Bai, hori da, hemen pelotaka behitzen moguz, gorrizek Erikak berrotazi pelotaka joitzu, Araik berrogeta zazpi, baina urdin eta paseten baga, Elenak 34 joitzu eta Eneritzek berrogeta mabi. Azkenien hor izlatzen da, komentetan gabizena. Erikak aurrien ez dago izan jakin nahi, badaki pelotak gitza bota azkenien tantu euren alde jauzteko aukera asko duzela, eta azkenengo tanto honetan ikusiko, azkenengo pelotakadan Erikak 4 kuadroen hartu dago errebezez, Elena 7 kuadro terdixen egon da, eta ez dago izan jakin nahi izen aurrien atzeko armara heldu da, tanto eta zeta poltekora. 169 pilotaka da, jodituzte lauren artean. Joan den asteko final aurrekoa, pisetetan erabaki zen, estuak izan ziren, eta bigarren partida edo bigarren jokoa jokatzen hasi aurretik, beste protagonista bat badu Anek. Imanol López dugu gurekin. Imanol, Gabon. Gabon. Zer modu zaude partida jokatu horretik? Bueno, momentuz ondo, ez gero izango dira komeriak, baina momentuz ondo eta a ber nola ateatzen dan gaur. Normalean ez duzue buruz buru jokatzen, ez da ohikoa. Zer modu joan dira entrenamendua? Bueno, egia da, ez, azken finean Estatu Batuetan jokatzen genuenean kinila bat sartzen genuen egunero, baina orain hemen gaudela, aktibidade gutxi daukagu mano-manoan, eta a ber nola sentitzen gehan, ez? Frontoi berri bat, sentsazio desberdinak hemen, ohitu egin berko dugu eta bientzako izango da berdina, osea, a ber zeinek egiten duen ondoen. Aritz Erkiaga izango duzu aurkari, beti da, aurkari deserosoa. Bai, baina azken finean hori ere polita da, ez? Horrelako aurkari batekin ere hor barruan magia geratzen da, eta azken finean, gero ondoen egiten duena lana, garbi dago Aritzeke gaur egun dauka jokoa izugarria da, eta ni hor, abertzoz egiten dioten kontra pixkat eta ondo ateatzen da, Zorte hon, eskerrik asko, Imanol. Eskerrik asko. Imanol Lópezek gorriz jokatuko du, urdinez Aritz Erkiagak. Hasi da bigarren jokoa. López Iñigo Antxon beti bezala lasai. Ez da urduri jarriko. Ez, plaza askotan ibiltzeko edata. Ez dauke, arrazoirik. Erika. Asko aterako da errebotetik. Barrenetxeari askotan tokatzen ari zaio. Errebotetik bueltan pilotak eramatea. Bipareta hori arrepatuko du. Elenak ez du arrepatuko. Uste baino gutxiago atera delako. Ezker horma eta frontisa jo ondore. Bai, oso argi markau dago Araik bipareta botata zoila, Elena zuzeni egon da zabalera, baina frontizien ez da zabaldu berak ez danok uste gendun beste, barrurutzin dau pelota horrek eta ezin izen dago Elenak eze behi. Erikaren sakea. Venga, va. Eneritz. Bájale.
Garai. Erra, izan da pelotaka da hori. Txatxita joan da Orman eta komeriak izan ditu gero. Eneritz Lizardik. Hobeto bukatu dute lehen da biziko jokoa gorriek eta hobeto ekin diote bigarren setari. Bai, eta ez dauke aldatzeko itxuran nirik gorrixen joku hau izango da maitzu arte. Eta bueltan moteko era gauzok itxuk ustutxuaz ez. Erika igual zakien pizkaten reten bada eta Helenak zakerreztuen tantu ditxi lortzen badau edo Eneritzek eskumakaso honen bat joten badu, baina bestelan joko hau ikusiko gu zer guztitzen zian. Arai. Helena. Hora. Goiko sarea jodu. 3 eta huts. Kresak ez dira unonak eta bakizu, estabil jokuen asko zartzen, komenta gulen, erakutzi nahi hori, eta bueno, horre aukerako eki dau, haber ni errautera altzena zen eta dominetan pasau da. Nahi horretan gora joako, eta bai, zak erreztu den be, guztein dau, eta bueno, izkat, desesperauti guztien da, Helena. 4 eta huts. Txaloak atzetik doazen entzat. Erikaren sakea. Eneritz. Altura egoki aurkitu du Araik. Arai. Errebesez bi atzelariak. Aire. Bishop. Ez, zaila zen hori. Usteko agian. Bai, ni pesto bai, Eneritzek horroz ondo baztertu dute. Eta Araik ezautze, Bishop ezautze. Bueno, Erikak konbizantiuk dira usartzen. Alain dudat ez da usartu, baina bai, lagaba ban ezan eze bat zan, Araik azti sartuko ban, eta tantu jarraitzeko ez ban arazorik eguteko. Lehen da bizikoa egin dute, Helenak eta Eneritzek. Bigarren jokoan, ez da iritsi, laugarren kuadro parera. Haze opari egin duen Helena Barrenetxeak. Bai, eta peni edaz, estabil asko jokatzen, aukerak itxi daukez, eta erakutsi nahi horretan, akat desente eitzen dabil, eta peni edaz. Sakea luze Erikak. Eneritz. Arai. Aire, esartu! Venga! Eneritz. Aire. Venga. Erika. Bishop, Va. Bai, aurrelaria, zein atzelaria. Eneritz Lizardi zigortu nahian. Hor da motrikoarra. Aire. Piloteoan gorriak nagusi. Bai, eta Eneritzi lankarga handitxe ipiniaren eta beraz zigortu nahi arren, Eneritz oso ondo dabilean duten, ustot pelota bat galdu da bela bakarrik. Baina joko estilo honek eruten daua, gero lortu nabena ez, kantantzizioan eraginez, azkenien tantu eitzen amaitu dira. Ondo Helena. Eta tanto. 2 eta 5. Bai, eta espero bakue, Erikak pelota franko euki da hor, eta ez da usartu da, bueno, urdinentzako arnazgune pixkat. Horixe behar zuten. Barka Inigo, Antxon, beste protagonista bat ere badugu gurekin. Aritzerkia, Gabon. Apa, Gabon. Berritxuko finalean elkar ikusi zenuten, Imanolek eta Biok gaur berriro ere errebantxa nahiko du. Bai, oso partido gorra, bere kontrako partidanak izaten dizen modun. Asko jokatu du Alkarren kontra Miamin bebai eta gaurko ez da ezberdin izango. Ez zaudete ohituta Imanolek ere hori esan digu entrenamenduak eta zer moduz joan dira? Ondo, frontoi ezberdin da, pixkate luzia berritxu baino, oin arte berritxun jokatzen izan dugu, eta bain amengo neurri eta inbiar.
Imanol lanak ematen saiatuko dela adierazi dugu Imanolek, zuk zer diozu? Bueno, bareke seguro emongoz dela gerri eta ni egin dukuna zerrematetan. Bera badakite indar gehiago dukola eta dana domineten dauna naiz eta atzelari zen, ordunik errematen diot. Eta gaur dena salduta aritz, sold out. Bai, oso berri ona, Durango moduko frontoi baten hainbeste jente hurbiltzie, bain eskak animetan eta gero ikusten eta posgarri da. Bazorte hon aritz, mila esker. Protagonistak bada ez da peloketa eriketak egiten hasiak dira, izan ere, martxa azkarra hartu du bigarren joko honek, eta aurki izango dira protagonistak buruko lehia horri heltzeko prest. 8 eta 2. Etena izango dute pilotariek. Frontoie jokatzeko zarratu horretik, eta gero Daniako frontoie zarratu zanien, Amerikarrak izenera, Miamiko izarezko frontoi horretan jokatzeko aukeri eukiben, eta handa biz. Berriz ere jokoan, bigarren jokoa haze pelota sartu duen Araik. Pelota bere bizitu da, Antxon, baina horrela segitzen dute bitartean zertarako aldatu, Bai, hori da, pelotie bizitu da, baina, ja, gorrixek oso eroso dauzkantxan, eurek daro jakinti tantotanetan, eta, Holando izen bitxartin, da marka joen sortzi bi eukite, zetako aldatu. Elena Barrenetxea, Arai, hasieran pelotaren bat edo beste galdu, baina oso seguru ari da, eta errez ez pilota ederki jartzen. Erika. Elena. Arai. Eneritz. Tanto luzea jokatzen ari dira. Atzeen alditik bueltako hau. Eneritz. Lana eskatzen du partida honek, zalantzari gabe. Eta presari gabe jokatzen ari da Mutrikuarra, markagailuan oso atzetik dabiltzen arre. Elena, erritmo aldatu nahian. Arai. Zeinen ondo jarri duen pilota hori, altura egokia eman da. Eneritz, asko aurreratu da Erika, pelota gaiztoa sartu. Gora. Goiko txapara. 25 pilotaka da, jo dituzte. Azkena ikusi dugun tanto honetan. Bai, eta barri du, tanto landu, aldanin erroten aldu, pasau inda, baina egitxe da, lehen tanto aten ikusi golezak erreztuen Erikak kostaguaz tanto indabela, baina barri du bate ja izango luzidunaz baten, eta segidegun planaz, eta barri horre otera gota, oin buen pizkat egia ezi, baina gora joago. Moztu egin duen Eritzek, aukera eman dio Erikari. Elena, honek ere moztu, hiru jarraian, eta hori erantzunik gabe, baina falta eman du epaileak. Elenari boti emondotze, eta aurreko epaileek oso argi ikusi dugu, eta hartzau ina bai. Epaileak Asier Azkarate eta Inigo Zeliz dira. Txisturen bat edo beste entzun dugu, baina oso argi ikusi izango zuen. Bai, niri bitzain doate, eta hemen erripikapen egin betezot ikusi dela, boti mote, aurreko epaileek oso argi ikusi dugu, eta nahi txeku egiten, euren lana ondo indabe, eta pitau da. Erika. Elena. Arai ez du pasatzerik izan. Oso seguru ari da jokatzen. Egira nun jarri duen orain ere pilota. 10 eta 3. Eta kolore gorriagoa du. Eta esatu partidua ziren, pelota pare bat oso erretzak aldutxu, baina arrezkero oso seguru da ben. Gero eta pelotik gero eta gehiago luzetzen, frontoia neurri sekondo hartu, frontitza aprobetxau, eta ezker horman pelota gatxaztu epitxenen ez. 10 eta 3, alde handia, oso handia markagailuan. Eta hoi tanto egiten zenbak kostatzen zain kontuan hartuta, zail dirudi, pronostikoa
hankaz gora jartzea, 11. ere iritsi da. Bai, eta ez dauke, honek, aldatzeko itxuraik ez dauke, eta itxuri eukitzeko aukerak begitzi, komentau gulen. Helenak asko azertau biko leuke, baina helenak azertetako aukerak eukibiko leukez, eta ez da bil leukitzen, orduan, oso gatsa ikustot. Saketik bertatik agintzen hasten baitira, Markina Seneindarrak. Eneritz. Arai. Eneritz. Asko luzatzen, bihatzelariak pilota. Eneritz. Erika. Egurrean Bigorriak. Lehen baino aurrera guarrapatu du pilota hori. Erreboteko zulora hau ere. Eskubiz orain Eneritz. Ez du arreskorik hartu nahi izan Erika, katzelariari utzi. Eneritz. Errebotean ipiniteko pilota hori, eraman Helenak. Arai, zer egingo du, jokaldia? Ez, bien tartean Eskubizarri. Erika, lana gogotik egiten ari dira lau protagonistak, tanto honetan ere. Helena. Arai. Ondo. Gogotsu, Durangarra. Ea tantoren bat egiteko aukera izaten duen. Hortxe aukera. Aukera izan du, baina aurreko batean gertatu zaion moduan. Altura falta izan zaio biparetari. Bai, eta kasu izan nik uste bardine pasagoakola, ez? Ja idei eukideu bipareta gota biot, eta itu junda, ikusi hogu Erika zuzenien zoien zabalera, hona izen bazan be, heldu ingo zan, eta arrietza horretan, txapapera joako. Baina bintzet, muen tanto ondo landu dau, dominetan ipini da, aurrien oso ondo topau dau, eta gero txako ondo urten. Horre ere bukatu egin nahi izan du, baina erna izan da Erika eta tanto azkenean aurkariek. Ausardia ezin bukatuko diogu. Baina etzaizkio berak nahi izan jongi ateratzen ari orain arte jokaldiak. Ez, eta askotan, pasetzen da, atzetik zoi zenien, gauzak ez duzen ondo urtetan, alegin horrek urtetik atxau izaten da, ez dugu konfizantza hori, aurkaritxe konfizantzaz gainezka da, eta hoxe be ikusten gabiz, barkagailu aldrebe zegoen pasan, seguramente Helenan tanto hon batzuk ikusten ongo ginen, baina atzetik doienez, prezin hori, egin nahi hori, gauzak zailutxeako. Aspaldiko partez, Arai Lejardik pilota galdu du esker hormatik gora botata. Lau eta amairu, lepo bete da Durangoko Ezkurdi pilotalekoa, Interserieseko bigarren jardunaldia ikusteko. Emakumeen eguko txapelketa eta gizonezkoen buruz burukoa. Arai. Helena. Aire. Ondo. Begira, nun jarri duen orain ere pilota. Pelota hori junda, Ameriketan ezaten amon, pintxurian atzetik. Eta hor, ezaten ben horre goten nahi biletiek, eta pelota hori oso ondo baztertu dago, da neretzek ezin izan dago ez behin. Bigarren final aurrekoa bukatzea erdela ematen du. 14 eta 4, lehendabiziko joko irabazi duen bikote aurretik. Azken sakea atera du Erika Mugartegi. Ausartuko, te da jokaldiren bat egiten aukera baldin badu? Ez dakipa. Arai. Bukatu da. Hau ere gaizto jarritako pilota. Arai Lejardik atzean. Eta finalean Maite Ortiz de Mendibil eta Maialen Aldazabalek badakite aurkari zeintzu izango dituzten.
Erkiaga. Gainetik pasadu. Hola, erreboteatu. Aukera orain Erkiagak. Eskubiz. Gainetik pasa. Bigarren aukera, eraman. Iaia pasatako pelota izan da. Nahi duen egiteko Erkiagak txaparen gaina maizutasunez utzi. Bana. Bai, eta momentu zaritoz ondo eta golpiaz, zakerreztu egin bastante atzera batik bota biharri zen dago, eta alanda guzti Manol Pasenti lortu dago, eta buruz ez da sekretoriek, rebotera heltzen baza, eta aurkarize frontizera bizkarrez ibintzen mozu lan asko aurreratu zeuko zuz, eta bueno, hoizera bitxek eitzen zaiatuko dine, eta momentu honetan bitzeta aritzeko hori oso ondo lortu dago. Zauzketan sakea Lopezi egokitu zaio, berak aukeratu du. Lehen da biziko pilota, orain beste zerbaiten bila jodu Saskira Aritzek, aurkitzen baldin badu, pilota aldatu egingo du. Bai, Aritzek pelota bizitzen nahi dau, berak zaki aprobetxau eta gero Imanolen errestu eber rebotera pasetzen montze bintzet, berak errebotetik mine eitzeko aukerak eukitzeko, pelota bizitzaz gehiago aukizelako, eta bueno, ikusiko gu haber, ia zentuen topeten badau bizitzaurik edo ez, edo ez harritxu, hemendik lau bostantora Imanolen pelota barriña atetzen badu eta pelota hori berotzeko aukeratu. Erkiagaren lehen da biziko sakea izango da. Imanol. Altura gutxi eman. Erkiaga. Espastarkoak erkitu pilota rebotean. Ipar eta Imanolek. Bideta bat. Bai, esan dugu Imanolek Aritze pesan dugu bideuen atzelari izateko bai errebotetik, bai zakia da, bai tantu eto bau, bai eskupiz, bai kostauaz, menperatu itxune keinu teknikuek die eta ikusi dugu hemen bez, lehengora Ipar eta bota dago, oso ondo bota dago eta tantu eberantzako. Lopezen sakea. Erkiaga errebotaren bila. Hauzo pare bat atzera egin Imanolek eta berak nahi du nagusitasuna erakutsi. Eskudiz erreboteatu du Erkiagak. Txikxakaren bila zijoan. Aritzen errebotea Lopez. Erbadaki gehiegi iman ezkero RBS errebotean min egin dezakela Erkiagak, kontuz egin beharko du, eta orain gora aldegin dio Lopezi. Adetzuen pilota auto zoloan utzi nahi. Altura larregi eman, eta goiko koltsoia du pilotak. Pina. Eta seguramente azkeneko pelotaka honena baino aurrekoan eta ongo eukiko dau, errebote oso luze bat lagautze aritzi, ez dakit zazpi kuadro arte daurtzen dana, eta hor pasau jako aritzen dominantzera, eta hori da pizkat neurtu biko da bena, erreboti etopau bai, baina pasau barik, zer lan aritzen minazko ino lotzen. Ispasterko pilotariaren sakea, Pina. Aurrekoa baino dezente luzeagoa. Lopez. Gora. Bai. Ezker hormatik gora. Joan zaio pilota Gipuzkoarrari. Bai, eta peni eukiko duz, oso errezko hona izen da. Atzeko hormara heldu da, ez da pelota hori asko urtengo, eta peni eberantzako. Jokoak 15 tantora dira. Orain arte 5 jokatu dituzte. Erkiagaren sakea. Lopez. Jokoan luze pilota, tanto. Laugarrena Aritz Erkiagaren txat, eta Murugamendiarazek beste puntista bat du aldamenean.
Berela izango du, Jon Zabalarekin hitz egiteko. Orain bai, Inigo, barka, Jon Zabala, Gabon. Bai, Gabon zeu da. Jon, erronka berri batean murgilduta zabiltza, ezta? Bai, horrabiz gukaz batera, Euskal Herriko herrixetan, on momentu zua hiriburuk eta apur bat ez die zabaltzen. Sekulo ez da progentia irakutzi eta ume barrizi interesetako nahi, irakutzi apur bat. Eta bertara hurbiltzen direnek zer esaten dizute? Bueno, aurreko Bilbon hasi ginen, lehenengo esperientzi izan, batzuk agertu zin zarra, winterra eta ikustea nahi benak probau, da gero humik asko. Lehenengo nahi benak probau kirola, eta egiz izan oso positibo. Eta zer erakusten diezu? Bueno, hasi eran oso gatxa, deporte tekniku da guri, orduan erakusten dit apur bat frontiza bota, eta gero azertetan da behin apur bat frontiza bota, apur bat pika bitzetik dira, nondik heltzen dizen, da hola goxe guztak. Baten batek harritu altzaitu? Bai, egiz izan ume batek han heldu zan ez, 10 kuadrotik nondik heldu zan, da bere izan otzen, erosi zestabaz, badukizu futuru. Eta zuek egin duzuen lanak esan nahi du, gauzak ondo egin dituzuela jendea frontoira hurbiltzen delako, ez da? Bai, klaro, hori biharra atzetik dator, bai, Gernikek eta ETBek eta indaden biharra hor lagundu hau, eta geupe hoxe aprobetxeu eta apurra, betzu momento ona izan dela, gentia erakustu gentia traditu, jake oin apur bat lotzute guzan, genetako errentza. Zein tokitan egon zarete eta zein beste plazetan egongo zarete? Bueno, aztion bitxoritza goiez, Gasteiza, da gero handik Donostire goiez, gero Pamplona bai, Gernika, Durango, eta bueno, Zabaldiga herri barritxek sartzeko hor, nik zenbat eta herri gisa eta ume gisa apuntau, posa. Jendeak non topa dezake informazioa, Jon? Guk .eusen sartute, gu.eus sartzen da, eta hanik topoko informazioa dana, ze frontoetan izangoan, feitxak eta zetan datzan eventuek. Primeran, Jon, eskerrik asko. Bale, eskerrik zeuei. Jon Zabala eta bere proiektu berria bien bitartean, tantoak egin eta egin, ari da hemen, goin mailakoak gainera, ari zerkia gantxon. Bai, pelotia beran guztoko ikitzen azitxe da, errebotetik ezer barririk ez. Maixua dela erakusten dabil, bai barrure, bai biparetzeaz oso tanto honak eitzen, eta oina peloti bizitzu dela zaki eda aprobetxetan, azkenen honetan ikusi homoen, errebotera zakiatu da. Laburragoa izan gata hau, erantzuna izan du Imano Lopezek. Hortxe izan dezake aukera Zumaiarrak. Erkiaga, indartxu barrura errebotea tanto. Zortzigarrena, etenaldia egingo dute, bana eta bina hasi dira, partida orekatua, baina hartzeala handia sartu dio Aritzek Imanoli, eta alde polita lortu du. Bai, komentagun ez, pelota honekin oso eroso dabil, Imanolek domineten dago, baina ez da ulortzen asko portazien. Xabi Barandika, Gabon. Gabon. Gaur lasaiago armaietatik begira, ez da? Bai, bueno, gradan bezu fritzen da, baina bai. Entzaietan torgara purro baten partidu baina harin jau, da bueno, untxe euren partidu bat ikusten. Entzaiatzeko gainera bikote berezia izan duzu? Bai, lehenguzu hartu bat oingoan, Diego Lizantzateia lagunduko gazten, beni eukigu ez dugu laukin partiduko pelotak, da bertan eskolako pelota txukitzizkoet, baina bueno, zozer ingu. Erkiaga eta Lopez, 2 eta 8 markagailuan, zuk zetan kera hartzen diozu? Bueno, nik uste dut Aritxe gaziertin duela rebote, borsei rebote eta segi zen, eta bitxu. Azkenien markagailu beren alde da por ahora, ondio partidu asko aurretik. Aztelena urruti dago, baina gertu aldi berean, Xabi? Aztetxu bete falta da, ondio denporien zaietako, da, bueno, a ber partidu hon bat eitxikun. Ingurukoek zer esan dizute? Disfrutetako, da azkenien badakigu buruz-buru jolaztia oso gatsa dela, azkenien errakuntzak horrek inguzena pasan aztien, horrek ebite, a ber. Aztelenean ikusiko dugu elkar, eskerrik asko, Xabi. Eskerrik asko, zeberi. Ekin diote berriro lehen demiziko jokoaren bigarren zatiari. 8 eta 2, sake luzea atera du Aritz Erkiagak. Xabi Barandikak, Diego Beaskoetxearekin ensaiatu du gaur. Ez nahi zuten pilotekin, baina ondo etorriko zaio, kontoi honetan berriz ere bere burua ikustea.
datorren asteko finalari begira. Oraindik ez dakit noren kontra jokatu beharko duen. Imanol Lopezek 3. tanto egin du, 3-8. Bai, eta berro Imanolek zaki berreskuratute beran pelotiaz. Jokuan inorantzia aldatzi lortzen da ben. Emoten dago Aritzen pelota bardin ateta doiela. Bai, Aritzen pelota bardin eskatu dau. Bera bezakatza iona da, komentau goten atzela ditzizeteko zaki oso ondatzen dau, eta ikusi dugu berai errebotera atatzela, bueno, a ber, berak be suerte hori aprobetxau alda ben, eta tanto erretzatu keino lan. Imanol Lopez. Luze egia. Pasabana egin dute, badakizue bost egin ditzaketela, baina 6. aurrera faltatzat hartuko direla luze ateratako guztiak. Bigarrena. Tokia badu, Erkiagak. Lopez. Indar askorik gabea. Baina nahi baino gehiago batera da errebotetik. Eutxilio oraingoari Imanol Lopezek. Honi pixka bat falta izan zaio txula izateko. Beste aukera bat Imanolek. Ez da dipareta hona izan. Ez alegindu da ez, lehenengo rebotera bota, baina berak Inter gitxi emota, Aritzek pelotik dakarren Inter hori aprobetxau ez da izan, eta esfortzu gehitzain behar izateko berari pelotik entzeko, eta gero ja ikusi da benin aukela erazora pasetako, zaiatu da, baina ez da lortuko, ez da hori ondo botatie, txapazpirekoako, eta zantu da Aritzen dago. Erreskuratu du sakea Aritz Erkiagak. Lopez, eskubiz erantzungo dio. Erkiaga. Imanol. Altura gutxirekin darabite pilota. Oraingoan emaitza ona eman dio Imanoli, tantoa atzean lortu baitu 4 eta 9. Ba, eta nik ez dut Imanolek dauken ahalaz, hau izen bidala beran pelotazu, ez? Errebezaz txapagainien jo, bizi jo, ez da izela frontizien altura asko hartu, eta gero rebote tipe ez da holan asko altura asko hartuko, eta inkluso oin buen pasau da moduen, ez da utxikxak egin, baina bueno, rebotetik interri barik urten dau. Besteran alturi emoten motzen, nahitxe pelotik interrik ez erun, Aritzek rebotetako erosu hau da, eta Aritzen berak nahiko gaitasun dauken berak nahi da ben norabide munda, nahi da ben interra moteko. Imanol Lopez aldea jan nahian, baina ez dio orain arte aurkariak erraztasunik eman. Bikaina izan da arrebes hori, baina atera egintzaio, beste aukera bat izango du Erkiagak. Ezin pasa. Eta tanto atzean, aurrekoaren oso antzekoa. Ba, eta hori da, ez, ikusten gabeiz, rebotetik hor behien jota ez da pelotik asko urtetan. Inderraz bai, baina alturak itxiaz, eta Aritzen dako rebotetako oso pelota gatxak die, eta ikustot Imanolek konturetu bida bela, hori dala beran pelota zu, eta ez, aurretik botatxune horrek globo modokuek, Inderri parik, eta Aritzei reboteerako erretza hauek urteten jako zenak. Hiru eta bateko partzela, Lopezek 5 eta 9. Markagailua horixe erakusten ari zaigu. Erkiaga errestoan. Garrura errebotea. Aritz. Hau bai. Lehengoa baino hobea izan da, baina ondo eraman du eskubiz Lopezek. Txutxakaren bila, hortxe atera egintzaio, baina gero ez pasmatu Imanolek. 10 eta 5. Bai, hor Aritzeko zondo dominau dutartu, eta azken pelotaz honetan Imanolek peloti beran nahi baino barrura bat izartu dau, ez da oso puntatik zartu, eta
ziztiek ezin izan dau beran bierra egin frontizera guteko, ez? Zuzenien zarera urtegako eta kantu aritzen dago. 74 pilotaka da, oso pilotaka da, gutxi dira. Bai, buruz buru orokorrien peloteti oso gatsa da, eta gisa neurri honetan, ez? Azkenien, 50 metro dago izan honek, metro asko die pertsona bakar batek betetako eta normalena da, el lau, 5, 6, asko gota 7 pelotaka tantua maitzi. Bigarren sakea izango du Erkiagak, lehen da bizikoa luzea izan baita. López. Ziztu bizian atera da pelota hori, aukera guztiak Erkiagarentzat. Horrelakoetan nekez barkatuko du. Bai, eta gainera pelotaka dau guztauki dau. Kontrakantxara heltzen. Bera Imanolei begire, Imanol, hamen ikustugu, Imanol nora zoiez, zabalera zatoz, barrure, o pizkat barrure zoiez, biparetan markauko zen, angulo zoneuk idau marketako, eta hortik aritzek, euneko 98 tantu ditutu, seguru. Hamaika eta 5. Azken 2 urteetako buruko txapelduna. Lopezen errestoa. Tanto. Aurrekoa baino indar gutxiago eman dio errestoari eta aritze guzti baino gutxiago atera da errebotetik. Ba, ikusten gabeiz da aurreko aztien ikusi gendun horre errebotien nahiko pehien jotzen benien indar askokin espadoi ez dela pelotien larregi urtetan eta honetan behori pasau da, ez? Aritze pentsetan gehiago urtengo zala, baina pelota hori pizkat gatu inda eta tanto López ez da. Seigarrena egin du, Imanol Lópezek. Maika ditu, Aritz Erkiagak. Lópezen sakea. Erkiaga. López. Jokaldi egin bertatik, harrapatuko du Imanolek eta nahi duen egiteko aukera du. Eraman Erkiagak, beste bat Imanol, oraingoa indar gutxiagorekin, baina lehengo tokira eraman hori ere Erkiagak. Abazertu. Tanto. Efentsak eman dio tantoa Aritz Erkiagari. Antxon Alberdik ikusi du gaiztutzen ari zitzaiola pilota. Bai, horre interrik barik, intentzio osoz bota dago, baztertzen dan, eta hamen ikusiko gu oso ondo, zelan baztertu dago Imanoli justo berak sartu dira momentuen, ezker hortan sartu eta hor. Pelota hori, velozidadien doien nien askotan, askoz berretza da zartzie, ze intui dutxosun hori doien, baina astiro datorren nien, eskuepe dardara itxotu, denbora asko zau zain, eta askotan utzi itxogu zerolako pelotak, eta hau izen da Imanoli kasuen. Defensa ona erakutsi du Aritz Erkiagak eta Txalo Zaparra da entzun du Ispasterkoak egindako lanak saria izan baitu azkenean. 12 eta 6 Lopezen pilotaka da bildurgarria atzera. Begira zer egin duen Aritzek lurretik. Bai, ez dugu zer barririk ezango, ez? Nik inoz ikusioten errebotatzai gonena da kostauaz behin imen da beste behin erakutzi dago, ez? Pelotien mot gatuako pizkat, ba, bueno, gorputze lurrera botaz, niparen zoragarri bota dago. Bi tanto falta zaizkio lehen da biziko jokoa aurrera ateratzeko Bizkaitarrari. 13 eta 6. Sakea aldik eta urrutien jarri, zontisetik, zazpiaren aurretik botea eginda. Erreboteatzeko beste aukera bat, oraingoa ikusi du Lópezek. Berriz ere bipareta, oraingoak alde egin dio.
Bai, oinguen Imanolek azertau dago ez, heldu inda hormara, pelota hori ez da asko egon, eta, bueno, esan dugun ez, Aritzek gaitasun hori dauke, markagailu behalde dauke, eta bigarren zetien pentsetan bebai pizkat, ez da nahiko lan larre egin, ez da, bueno, arrez gabeko na, peloti bizi dau, konfixantziaz nabil, eta jale edo bale jokatukot, eta oinguen ez dute urten. Lopezen sakea. Honek ere asko arrotu du, eta begira nun sarri duen. Lehen sake zuzenean, antzera lortu du Erkiagak bat. Eta orain pilota biziarekin. Altura eman frontisean. Pelota bote handia egin dezan, eta helburua lortu. Bai, oingoen oso ondo lortu dago ez, oreka hori topau dago frontizien altura hori, 7 gardoko arrasto hori ajustau, eta interrik barik pelotiek berak korridura izera lurren, eta Aritzek ezin heldu. Aurrera harrapatuko du orain Erkiagak. López errebotearen zain, begira, jokaldi egin nahi izan du, iritsiko da. Eta biparetaz bukatu Aritzek berak. 14 eta 8. Imanolek hor errebote oso gatxe auki dau, eta Arritz erabaki dau, dejada joko bat eitzen alegindu da. Nahiko arrue urtetze, Aritz zuzenien jugako, eta gero heldudan nien izteu barkatu. Errezago, iritsiko zela ematen zuen, jokaldia ikusi egin baitugu denek. Baina interri pari juntan pelota hori, eta zabaltzen juntan, Aritzek oso zabalin hartu dau pelota hori, eta bai, zaildu egako, baina, bueno, oso ondo heldu da, eta ez da garazorik egitzen tamaitzeko. Txaloak, Erkiagaren txan, behin da biziko jokoko, azken tantoa falta zaionean. Eskubiz Imanol, zer egingo du, pasatzen alegin du. Barrura orain, Antxe da Imanol. Eraman Aritzek. Bipareta, bere burua saldu du eta Aritzek nahi duen moduan bukatuko du. 15 eta 8. Astera doaz bigarrenarekin. Ekin dio Erkiagak. López. Zaila zen, baina akurtuta harrapatu du pilota hori Erkiagak. Lópezen jokaldia alegina, baina oso behera atera zaio. Bai, eta ikusten dugunez, Imanolek arrisketako intentzio ekarri daue bigarren set hasiera honetan bintet. Badaki luzera ez da bela momentuz bintzete etekin lortu, eta berak erazuen alegintzeko asmoe dauke bintzet. Aurrez ikusi dugu zein pelota zaila sartu duen paretaren kontra. Aritz Erkiagak, erasoan bakarrik ez, defentsan ere. Eta harrigarriak egiteko gaitasuna badu Ispasterko magoak. Azpitik erantzun dio Lópezek, dejada oso rutitik, ez dago hori harrapatuko duenik. 2 eta 8. Bai, Aritze konfiantzaz gainezka, badaki erazuen jarraitzu bida bela, eta bueno, askotan honako jokaldizek funtzio bikoitzek gutxin dabe, ez, bat tantu itxi, eta bai, beste bat aurkarize kantzetzen segitzi, ez, korrikalde luze bat inbierri zen daue Imanolek, eta luzera be eragin ingote horrek. Hasiera doktoria eman dio Aritz Erkiagak bigarren saioari. López. Berrez ere bai, harrapatuko du, eta orain bera bukatu noski. Txitxakaren bila, eraman. Imanol, berriz ere atzera, orain bai. Nik uste zalantza egin duela, aurrean utzi edo atzera bota eta azkenean gainetik pasa eta tantoa errebotean kostata, baina lortu du. Ba, apura huin dago ez, agunta huin dago, Aritze inbizu aurrera zatoz atzin gelditzen za, jadi botakotzut, atzera botakotzut, eta bueno, hemen ikusiko gu ez.
behitxu jotze, zein bizu, atzera bota, lehenengo aukeran, eta ero, bigarren nien bardin, ikusiko gu hemen. Zeran, sartu dau, behitxu jotze, aurrera zatoz atzera, aurrera zatoz batzera bota gotu. Errepikapenean ikusi dugu, dejada Erkiagak egin duenean, segituan, arpegian antzeman duela. Eldu ingo jakola, bai, igerri jotze, itxaten nahi besteku urten, eta, bueno, esatu zutena, pilau itzen dago horrek, kargie pilau itzen dago, eta Imanole gizon handixe da, gorputz hori mobidu mi da, eta seguro beranek egi eukiko da bela aurrera gua. Lopezen sakea, Zazpiko arrastoaren bila, sakea, tanto izango da. Tantoa izan da, baina lehen aipatu dugun bezala, altura egokia eman da, eta pelota ia zazpien jarrita. Bai, eta ez dakit errekipikapenien ikusiko hon, Aritzek pelota hori sartu egin dau, puntari sartu dau, baina justo, hartzeko orman pegaute honan ezin izen daugatu eta urten jako betik. Ez dut zemone gatzeko margenik, eta hormia zeitxokau da benin zestiek, peloti urten inda. Antzeko sake egiten saiatuko da López. Erkiaga. Ondo aterako zaio. Eskubiz errebotea dezan. Ipareta barruan. Ezin. Imanolek sarea gainean zuen eta lehen bailen bota behar izan du pilota frontis aldera. Bai, eta duda zare honek dauken arazu, Gerniken eta hemen ikustugune. Zare honetara eziza bota, ezin dozu hankarik ipini edo margena ditzeko, eta pelota hori seguru margineko frontoien izen bazan, edo zareko gorra duen beste frontoi baten, Imanolek hartuko ban, eskumeko hankiaz apoiauko izan zaran, leku ingo ban eta botateko margen daukiko ban, baina hemen zare bigune daukegu eta zare dalte zarenien katitxu itxeza hor eta ezin esku eta pelota hori botatien. Erkiaga pilotaren bizitasuna aprobetxatu nahian, baina botea ez da zuzena izan eta ahal izan duen moduan atera behar izan du azkenean. Erkiaga Lópezek orain bai. Barruan preso harrapatuta zeukan, hori baliatu du bi pareta egiteko. Bai, Aritzek barruen gelditzeko autu egin dau, kasu honetan Imanolek zeuken bikote bat esateko bota bi, baina bueno, igerri jotze Aritze barrure fundala, eta ez da oso biparet hona bota, baina bueno, nahiko izin da tantu biteko. López. Bigarren joko honetan, lehen dabizikoan, baino lan gehiago emateko asmoz eta itxaropenez aurkariari. Sake hona izango da. Botea egin arazi, errestoarekin Erkiagak. Atera egin da pilota errebotetik. López. Eraman Aritzek eta atzera joan behar gainetik altura ikaragarri hartu du pilotak. Pilota zaila eraman du Aritzek eta Horritxek balio izan dio gero bere alde erortzeko. Bai, Imanolekor tantu dominaute euki dau, eskomiaz pelotaka da oso hona botau, baina txitxaka inbiaren justo poskan emondau botie, urten inda, Aritzei ondo urtegako eta gero Aritzek pelotik ekarri daben inder hori aprobetxago ez alturi emondotze, eta Imanol erdibidin gatu da, aurrera jun bazame ez dago aukerarik eukita, atzera juteko denporarik ez dut demon. 4-3, Aritz aurretik, sakea da, López. Pasa egin du, eta tanto. Bai, pasetie lortu dau, eta aurretik pasau dana, ez dago inderlarrek erun pelota horrek, eta rebotien ez da asko urten. Hirugarren berdinketa jarraian. Pilota bizi darabilte Imanol Lópezek eta Aritz Erkiagak. Lehen seta 15-8 irabazi du txapeldunak. Bigarrenean parekatuta doaz. Imanol Lópezek atzean egin duen 6. tantoa.
Sakez bi egin ditu gipuzkoarrak, bat bizkaitarrak. Baktarik ez. Hau pasa izango da, luzegia. Bigarrena. Bina dituzte. Eta alde hortatik arrisku handirik ikusten, naiz eta hortara doa zen. Zazpigarren kuadro inguruan pelotari botea egin araztela. Isiltasuna Durangoko Ezkurdi Jaialai pilotalekuan Imanol López bigarren sakea ateratzera doanean. Ondo jarri du. Erkiaga. Ipareta atera du lurretik. 5 eta 4. Ez zen erraza. Ez, Aritzek errezko oso ona bota dau, gainera pelota hori zabaltzen jonda, Imanolin motratu jako, eta lurrera bota biherritzen da ala modu zeruteko, eta direzin hori mote, hori botatera jonda, eta oso ondo urtutze eta tantu berantzako. Biparetaz, 3 tanto egin ditu Imanolek. Lehen da biziko jokoa askoz lehenago hautsi da, bina joan dira, baina gero 8 eta 2 aurreratu Ispasterkoa. Ematen du bigarren set honetan lan gehiago emango dizkiola. Bai, Aritzek ezauzku ez da lafiko, badakizela lanin jarraitzu egiko da bela, eta erakusten da Imanol, ez, gerrarako torri dela, eta ez da bela merke salduko garaipena. Zumaiarraren sakea. Erkiaga erreboteko zulotik. Imanol. Garrura, tanto. Bai, aukerako euki dau, oso aurrien egon da, eta, bueno, Aritze lehenengo pipareta zaintzera junda, da hori Imanolek abizadurien monda barrutik oso ondo sartzi lortu dau pelota hori, eta tanto, Amabi tanto egin ditu atzelari gipuzkoarrak, 5 pilota galdu, Erkiagak egindakoak 14 eta galdutakoak 2. Lopezen sakea. Aurrekoak baino laburragoa. Ondo atera zaio errebotea Lopezi eta lehengo jokaldi bera eginda. 7. erdietxi 7 eta 4. Bai, eta oino oso eroso Imanol, zaki ondotetan, Aritzek errezuen ez da ulortzen normara heltzie, errebote franku urtete jako Lopez zeia pelotie bizitxute dau, eta gero ba, Aritzeko ingoen be zabalera juteko autu hartu dau, pentsatu dau, ba, ezker hormi angulo harrapauko ala errebote horrek, ez dago harrapau, barure junda, eta destezatu bat Imanol entzat. 4 eta 8 partziala lortu du. Buruz, grupo azpitxapeldunak. 8. iristen direnean. Etena izango dute. Eta lehen balien iritsineko du Imanolek. Puntu horretara, begira zer egin duen sakearekin. Bote okerxamarra egin du, baina ala ere nahikoa baldar, gero. Bai, hemen aurreko aztien pestot komenta dule, historikoki hor zakien boti moteko leku horretan nahiko zulo eta batxaute huen, eta zozer pulidu bada belurrebe, moten dagoen dinok ez dauela dana lautute, eta hor Imanoli bote txarra mote, eta ezin izin dago reakzion hau. Haze sakea. 6 eta 7. Eta ikusi da, frontizen joa de momentuen, arrastu epazetan ez badau errebotera hori eta zelako garbi jundan errebotera. 2 metro gainetik pasazaio pilota Imanol Lopezi. Sakez bina tanto dituzte. Erkiaga.
hau ere bai. Zalantza zen zazpitik aurrera edo atzera ingo zuen botea, baina garbi zegoen botea handi hartuko zuela eta balekoa izan ezkero tanto bihurtuko zuela. Bai, eta Imanolek goin plantau imiko dago hor, Saki ja ikusten mago bolando dela, errebotera ipintzi plantau biko dauz, bestela ezin ezko izango atantu jarraitzea. Hau ere, antzekoa doa, 8 eta 7, 3 tanto berdinak lortu ditu Erkiagak sakez, eta Antxon Alberdik orain izan duena behar bada hurrengoan ikusiko dugu. Eta oinguen ben nik pestot, intentzinue, Imanolek eukida bela, lehenengo intentzinue aurrera inda bela, baina gero ikusi dau botia igual bera pentsagoen aurrera hua monda bela, eta atzera juteko erabaki zein dago. Burua mendiaraz, etena aprobetxa ezagun, pelotari oi batekin hitz egiteko. Bai, oraindik ere arraro egiten zaigu pilotari oi esatea. Diego Beaskoetxea, Gabon. Gabon, bai. Beno, goi mailako partida ikusten ari gara. Bai, oso partidu politxe. Nik uste dut baritze oso ondo gabiela errebotietan, oso min asko egiten, da, bueno, nik pizzau da burtsu bete López pelitan da biera frontoiaz. Sakean asmatu du aritzeko orain honetan. Bai, saken min asko aldain, da gero rebotien da bela min asko egiten, da nik pizzau López da burtsu bete frontoien medidakin eta pelitan burtsu bete. Zeta un norkira hasiko du. Ba, Imanol oso ondo ikusi dut, baina hain zuk esan zuen moduen bi iruzake joan dio rebotera eta buelti monto, así que, bueno, ez dakigu, ba. Diego, aurretik entxeatzen ikusi zaitugu lehen guzuarekin. Bai, apurtxu bet, esparren iten, finalerako apurtxu bet, eta, bueno, haber maia hona mote madoen, da, haber, txapela gernikera alba dauneron. Eskerrik asko, Diego. Vale, eskerrik asko. Por eso digo. A mí ya me da igual. Nada, sin problema. Bien, chicando roba. Ya está por luchar. Ya. Hau konversazio porra, Bai. Hortxe da biltza, pilotariak antolatzaileekin hitz egiten. Aurreko aztien hemen partidu gazte horretik komentari zeuken duen, ez zai eta negozie eta pelota bizitzeekin komentau duen, pasako marra berritxo horretik baino 3 metro terdi atzera dago, orduan. Erreztasun gehiago dago errebotera atetako. Peloti ebizitzen da nien, erreztatzen da eta maila honetan, pelotarizek teknikoki oso ona dienien, pelotiek pixkat erantzuten bau, nahiko erreza da, esan daigun, errebotera atetik eta hori ikusten gauz ez, eta hor, ez da bai daure hori eukidabe, pelotiek kendu eskendu, demoten dau. Eskentzian aldeko erabakize hartu da bela, eta bueno, zelan doien hurrengotan duen. Erkiagak aterako du, eta López prest dago erreboteatzeko behar izan ezkero. Metro batzuk aurrera egin ditu, eta... Bai, hori zenbikoa beran autu, pelota hori, aritzek hartaitxun Sakiek. 7 marratik oso urran emonda egoti, baina 6 kuadurren boti emonda behar rebotera, orduan bestot, Imanolek lehengotik ja errebotien ipintxi erabakiten badau hoba izango dela berantzako, eta haber errebotetik aritzin minen aldo zen. López, markagailua estu dugu, tanto bakar baten aldea, berdinketaren bila López, eraman Erkiagak. Ederra doa, behitzan gelitu da, Zortzina. Bai, hor aritzek lehenengo Saki pasata da, ja erreboteko arma hori borreu jako, eta Imanolek tantuen mendien hartzi lortu dau, pelotak ada hon bat bota dau zitxakera eta tantu eta berroin berak Saki aprobetxetako gaitxasune dauken. Momentu txarrean behar bada, etenaldia etorri zaio aritzi, neurria orduantxe hartuta zuen, 3 sake berdin, tanto eginda, eta gero minute pare bateko etenaren ondoren itzuli da, eta ez du hain ondo sakatu. Orain, tanto sorta, sakea eskuan duela, López egin nahiko du. Eraman du Erkiagak, bote egin arazi gero, López eta tanto. Imanolek Sake hona eta dau, ez aritzen lako hona, baina, bueno, atzelari batek atetako eta Sake oso hona izen da, aritzek salto handizien behar izen dau, sartzi lortu dau eta peloti gatzi, eta gero
berak lan oso txarrak ipinitzez Imanoli, goitzi bera oso ondo botautze, baztertu jako eta ezin izan dago Imanoli sartu. 18 tanto egin ditu orain arte Erkiagak, 4 sakez, gainerantzeko guztiak jokaldietan. Errebotearen zain Erkiaga, ederra dau ere, tanto. 10-8. Txaroak, Aritz Erkiagari. Bai, oso errebote ona dauke ezagu lehen beta, oso ondo aprobetxau dau, pelotikarrian abisadurie, berak alturi emon dute oso ondo bajatu eraitze, eta Imanoli aireken dute, pelota oso gatxe bine dute. Lehen da biziko jokoan 8 tanto egin ditu Imanol Lopezek, orain 8 dara matza aurkaria 10ean dago. Baina gehiago estutzen ari da. Bigarren zati honetan lehen da bizikoan baino. Eta gehiago estutzeko itxaropena izango du. Hemendik aurrera ere. Imanol. Erkiaga. Iritsi da Imanol. Altura falta izan zaio, jokaldia orain Aritzek bere burua salduta gelditu da 11-8 Pastergo Maixuak ez du barkatzen. Bai, hor errebezez Imanolek agintera pasetako aukeri uki dau, txula topau, bueno, mintzete lan zaietan ipinita ez da lortu, oso alturak itxe mote, zazpitik 8 bota dau eta gainera preso gelditzu da eta Aritzek ez da barkatu. 3 tanto aurretik Bizkaitarra. Erkiagaren sakea. Galito egin du pilota hori. López. Indar gutxirekin. Hau ere, tanto bihurtu nahi izan du, baina gehiegi zabaleratu zaio pilota. Eta Imanol Lópezek sakatuko du 9-11. Bai, nik pestot errebote hortan engantxau jako Laritzin, nik uste duzte pipareta botata jundani, baina holan urte hotze, zestan katitxu jako eta ezker horma asko hartute eta zuzenik zabaleta joako eta kanpora. López. Margarrenaren bila. Txula. Eraman ala ere Imanol Lópezek. Erkiaga. Kanpora errazena barruan sartzea zela ematen zuen, baina gutxigatik izan baldin da ere, huts egin eta tanto bakar batera gerturatu zaio López Erkiagari. Bai, eta berreztan zeta maieran damuten, ez? 12 ipini eta zaki euki edo 11-10 eta errezta huier aldean ditxe da, 15 garretantu oso urran dau eta lan asko inbierron dinok zeta irabazteko eta zeta ugaltzen bozu, gero 3. postera da, besti dator beti gora eta Aritzek seguramente ez dau dana berakin eukiko ondino. Musika isildu da, Imanol López sakatzera doanean. Erkiaga. Gelditu egin zaio pilota hori. Ezin harrapatu. 12-10. Ba, hor Aritzek errezto hona bota aurrekoa moduen. Baina oingoen Imanolek pentsau dauk itxua urtengo zala, bera pentsau baino gitxia urten da, eta ezin izan da berun da, bara edo zaki aditzen zat, eta oin seguru oso arriskutsu izango gala Pastergo aurrelari zen. Eunda 60 pilotaka da orain arte, 58 minutu, final aurrekoa jokatzen hasi direnetik. Eta pelotia portu dela mozen dago.
Hori ere, garantzitsua esan liteke. Esango neuke partido zue pelota bardina zegoen diela, eta pelota bardina zebatu behar da. Bueno, Aritzek lehenengo zetien partidu hasieran ez da ularre egin sufridu, baina, pelota barrizek beti hemen López egin goten bestede, eta Nekiepe ez da laguntzen ja, eta haber zelan eragitzen da bene zeta maiera honetan. Pilota biziarekin aritu dira biak. Azken aldi luze honetan. Pilota berria berotu bitartean binipin motela izaten da. Eta ikusiko dugu nola moldatzen diren orain egoera berri honetara. Sake ona da. Erkiaga. Errebotearen zain López. Goxo, pilota txokoan. Aritz. Eraman Imanolek, aurrera egin du Aritzek, iritsira eta gero ez du barkatu. Galdena iristea zen eta horretxek emadio buruko minik handiena. Tanto zona joatu dau, zake ona eta dau, pelota barriz izeteko oso luze. Imanolek ezin izetze errestuen basau da, berak euki hau tantuan agintzio une oro. Imanol rebotetan ipini dau, eta ikusi da benin Imanol pizkat forzaute rebotetan dela. Pelota horren bile junda, eta erazora pasau, Lipareta bota goxo eta tanto. Zortzi tanto amaitu ditu gisa horretan Lipareta eginda. Hor gehiagoka ederra ikusten ari gara. Aurrelari handi eta atzelari handi honen artean. Aurrera egin dio pilotak. Faltarik ez du egin, ala ere Aritzek. López. Imanol. Antxaren erdian. Dejada. Ez inerrepatu. Amaika eta amairu. Eta hori da, jokue guztiz aldatzen da, segun zeinek errebotetzen da ben, eta pelota honekin gehiago peloti oso motel dau, Aritzek errebotetik mineitzeko oso gaz dau, eta hor Imanolek kantzi oso ondo kubritzen da, bote korrido bai eskumaz bai errez oso ondo sartzen da, eta erazora pasetako aukera dize dauketa, pelota barri horrekin, bota den modoko tejada botaten badua, oso gatsa da horrentzia. Beste pilota bat aterako du Imanol Lópezek. Nik ez dut eskatu botzela berak partidu hasieran ata daben pelota hori 3-4 tanto jokatu itxu horrekin. Aurrena. Ez, hori 3-4 tanto jokatu itxu, bizkat erabiltze hongo da, eta aber horrekin azpetan daben. Imanol López ez titulan errazak, baina gertu du aurkaria. Eta buruz buru. Edo zer gertaliteke egoera hauetan. Erkiaga. López. Eskubiz errebotea. Erkiagaren dejada osona. Era bat engainatu du. Eta zeinen ondo gauzatu duen buruan zuen jokaldia. Eta errestotik ondo, errestue paseti lortu dau, nik Imanolek nahi izen baleu aire sartzeko aukeri eukida bela eta peloteora jokatu, baina errebotera itxaitzeko aukerak eti egin dau, eta gero errebotetik ez da benin pasau, Aritzek gozo dejadi botatzen pasau. Durangoko Eskurdi pilotalekuan, pilotatzaleak txalo jotzen ari zaizkio Aritz Erkiagari. Atera egin da pilota, errebotea barrura Lópezek, beste aukera bat, arrepatuko du Imanolek eta orain aukera guztia berak bukatzeko. Ez da bukatu partida, 12. egin du Lópezek, eta lanean segitzeko borondatea agerian utzi. Lópezen sakea. Erkiaga, toki txarrera joan zaio eta bukatu da.
Aritz Erkiaga izango da Xabi Barandikaren aurkaria datorren astelehenean hemen Durangoko Ezkurdi pilotalekuan.